Eta Idiazabalen euren onena atera dute gaur plazara. Gazta eguna ari dira ospatzen eta nola ez, gaztarik onena ere aukeratu dute. Herritarrek egin dute hori. Leire Lasa, nork irabazi du lehiaketa? Herritarrei gehien gustatu zaien gazta Goienetxe gaztandegiarena izan da. Mutrikuko gaztandegia da aurtengo irabazlea. 126 pertsonak egin dute aurten epaielana eta aurten Idiazabalen 500 kilo gazta jarri dituzte dastagai. 2 euroren truke pertsona bakoitzak 6 gazta dastatzeko aukera izan du eta esan bezala onena Goienetxe gaztandegiarena izan da. Baina gaurko egunean, gazta egunean Idiazabalen badaude beste 11 ekitaldi, tartean baita omenaldirako unea ere. Aurten Jose Mari Lizarralde artzaina omendu nahi izan du herriak, hauek bere hitzak. Eosten den porutoa garesti dau, da saltzen una bez merke, jornali ezin eta afizio zibiltzen aiz ni baino, gaurko nego gazteek horti bizitzateko zaila dauke. Eta gaur goizean hemen izan da Eusko Jaurlaritzako garapen ekonomiko eta lehiakortasun sailburua. Arantza Tapiak azpimarratu du tokian tokiko kontsumoa bultzatu beharra dagoela eta helburu bat ere ezarri du. Esan du datozen 2 urtetan helburua dela Idiazabal gaztaren ekoizpena 120 handitzea. Markatu dugu 2 urteetarako ekoizpena nahi degula 120 igo, eta horretarako estrategia bat markatu behar da, eta merkatu hauek horretarako baliagarria dira. Ze igoera hori lortzeko barneko merkatuei egingo diogu batez ere jaramon. Barnekoa zer esan nahi dugu, bai erkidegokoa, baina baita ere nahi dugu estatu mailan areagotzea.